Egunon, ongi etorri egia... Zaila da biziki. Egunon, ongi etorri egiaren bulegora, zatozte? Hemen beraz lan egiten dugu, beraz Pablok, eta nik... Beraz, Ainhoa Etxenik editzen naiz, 20 urte ditut, senpertaja naiz, baina nazkain bizi naiz, eta gaur egia astekaria aurkeztuko dizuet. Egia da astekari historiko bat, Euskal Herriko zaharrena dena, egunean euskaraz idazten dugu, eta lehen aldikotz sortu zen 1924ko urriaren 19an, eta beraz aurten beteko ditu bere 80 urteak. Hasi nintzen aurtengo urtahilean, 6 hilabetez binakaitu ginen menanerekin, 6 hilabetez irakatsi dit lanbide guztia. Eta uztailaren lehenetik goiti ofizialki hartu dut menaneren segida eta orain egiako idazleburu bilakatu naiz. Kudeatzen dut astekaria, idazten artikulu batzu, egizibitzen ditut jenden artikuluak, eta zuzentzen ditut, eta gero imprimeriarat bidaltzen ditut. Gaur hastelen agira, imprimeria naiz, egizibitzen ditut berri emaileen artikulu guztiak, berritz irakurtzen ditut, zuzentzen, eta gero zuzendu eta ordenagailutik bidaltzen dizkiot Magiri, eta Magik ditu gero orrian emaiten eta berak du diseinua egiten osoki. Zuzenketa guztiak paperez egin eta zuzentzen ditugu Magiren ordenagailuan. Eta beraz hor imprimeriarat sartzen gira, baitugu gure langileak hemen. Eta beraz, aste arte atxaldetan hasten dira imprimatzen egi astekaria, beraz makina horretatik, hemen dituzte imprimatzen gure aleak, eta ondotik hemen dituzte sartzen, plegatzen eta ematen dute agrafa. Hasi nuen DU-a, beraz diploma kazetaritza euskaraz pasatzeko, eta beraz egi atxeman nuen enpresa gisa. Salbu arazo pertsonalengatik galitu behar izan nuen diploma hori, eta egiak ala ere jantzidan, ez zela problemarik eta hartuko nindutela lanean, eta hortako hasi naiz hortahilean. Hainitz maite dut lanuntan jendean ezagutza egitea, lehen horientzat beraz hartzen ditut, elkarrizketak egiten ditut, eta jende berezien ezagutza egiten dut. Eta zinez bizkia berazgarria da, egunero gauzak ikasten dituzu. Mezoz beti ajeban eta naiz behi emaileekin edo egian parte hartzen dutenekin. Zinez estimatzen dut hainitz borondante honeko guztien lana. Egia da egiaren segida hartzea dela zinez ardura handia. Justuki, lortu behar baita oinon urte luzaz iraunarazten. Eta beraz horregatik egokitu behar gira ere urrengo belaunaldiai, beraz gazteei eta hortako pentsazot importanta dela sare sozialetara pasatzea. Sortu ditugu Instagram, Facebook eta Twitter ala gisa konduak. Kontuan hartu behar da astekaririk zaharrena dela egia, eta beraz baduela alde historiko hori eta garrantzitsua dela iraunaraztea eta orain gazteen esku da egiaren etorkizuna.